Txalak 6, 3 jok bat, Joxan. Bai, leikuñeko mutile saso gomez dugu. Oan iparte hor luzaz. Eraman etxe, aukerako aritzen. Sartzen gozean aritzen, Kantxa erdian, ezkerrez Imanol. Adierazgarria benetan. Bai, zerbeza iker, oso zerbeza iker, argi sartzen. Nahiko indi? Erra, Miguel. Amaseina markailuan, dirua jokatu dutenak ez dira egoera ederrean ik jokatu alduk, sentimorik, Joxan. Gaur ez di sentimorik jokatu, bazkaltzen diru guzti jastatizkidu. Bipareta ego igaritz, bipareta! Bai, Xabier, isi dut, urdurik, are, Miguel? Esan, leheno tarterik egola, aurretik, leheno gorrik, Bai, eta Mikel bere honetik atera, eta ikusten diago. Lasai, Miguel, lasai. Aiko, endigitxe be. Altxa montan. Etxe, eman zeo. Eta bintanto baldea gorriak, Joxan, etzian ematen, baina... Xabier ez talde deskanso tokatzen honeguntan. Bai, 18. tantoa, beraz, merkatal aholkuetara joko dugu. Eta Joxan, jendea urbildu duk frontoira, Bai, bakik azken herriko gazte ditu jogatze honek eta Mikel Goni jogatze horre, jende bindutik, jo inguden proba horrek eta herrikirolak eta... Bai, jende landa atxalea pasatzeko, era politia. Mukuru, bete, pilotalekua? Bai, mukuru, ala izango duk, Partido zeo, partido oso irikia zeo, bendik, Gatza hoi. Erra, Miguel. Eutsi Manol. Oide. Uxan. Uxan ez da notzago Uxan. Aritza ez aldik. Kanpora jutera aritzi.
Txalo beroan aritzen zat. Aroita hamar, aroita hamaika, aroita hamabi, aroita hamairu, aroita hamalau, aroita hamabost, aroita hamasei, aroita hamazazpi, aroita hemezortzi, aroita hemeretzi, 100. Ehun eta hogeita zazpi, ehun eta zortzi, ehun eta batzi, ehun eta hamar, ehun eta hamaika, ehun eta hamabi, ehun eta hamairu, ehun eta hamalau, ehun eta hamabost, ehun eta hamasei, ehun eta hamazazpi, ehun eta hemezortzi, ehun eta hemeretzi, ehun eta berrogei. Apa unai, ehun eta Txalo beroa. Bueno, Mikel, prest. Bat, bi, eta hiru. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, zortzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost, hamasei, hamazazpi, zortzi, hemeretzi, hogei, hogeita bat, hogeita bi, hogeita hiru, hogeita lau, hogeita bost, hogeita bost, txalo beroa, hogeita sei, hogeita zazpi, hogeita zortzi, hogeita bederatzi, hogeita hamar, hogeita hamaika, hogeita hamabi, hogeita hamaika. Eta irabazlea, Unai Maizan, txalo beroa. Honen bestez, bukaera emango diogu frontoi barruko ekitaldiei eta kanpoan jarraituko du festak. Eskerrik asko etorri zeraten guztioi eta urrengo bat arte txalo beroa denoi etortzeagatik.